Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorri otsailaren 19ko saiora. Gaurkoan elkarrizketa bat izango dugu. Jema Arrugaeta etorriko da, argazkilaria da eta mai joko baten eta karta sorta baten diseinatzailea ere. Ze joko, ardi latxa jokoa, zeri buruzkoa izenak dioen moduan, ardi latxa eta nekaza artzaintza esan behar nuen, nekazaritza ez, artzaintzaren lanak ezagutzeko jokoa. Dibulgaziorako, gero jakingo dugu zehazki nola funtzionatzen duen eta zer ikasiko dugu honen bitartez, Jemak kontatuko digu. Eta jarraian gaurkoan pasaden astean Itaroan eskainitako lantegi bat botako dugu. Cupcake edo madalena hoiek diseinatzeko lantegia edo tailerra zen eta gero ikusteko aukera izango duzue. Has gaitezen. Arratsaldeon, Auzoortzen ekimenak auzoetan sarean lan egiteko ildo berria inauguratu du. Mendillorrin izan da, Zibiboxak, Antzarak eta Bideberrik elkarrekin antolatutako edo prestatutako kultura eta gizarte jarduerak eramanez. Teknologia berrien bitartez, Ultraia Interpretazio Zentro irisgarriak Doneiakue bidearen historia eta horrek Iruña hiriarekin duen harremana mahaigaineratuko du. Osasun departamentuak desfibrilagailuen nahitaezko instalazioa arautu du. Dibulgaziorako bideoak prestatu egin ditu ere bihotz geldietan jokatzeko moduaren gainean informatzeko. Nafarroatik 300 ikur frankista baino gehiago kendu dira, hoien barne ohorezko aipamenak. Foru gobernua tokiko erakundeekin elkarlanean aritzen da eremu publikoa demokratizatzeko saiakeran. Altsasuko auziko behin betiko epaia martxoaren hasieran ezagutuko da. 10 urtetan zehar bardeek bonbardaketak jasaten jarraituko dute. Honela jasotzen du hitzarmen batek. Gaur berriz ere bombak jaurtiko dira. Ezagutu ezagun Iruña herriko agenda. Martxoaren 29 arte Ingurumen Hezkuntzako Museoan Iñaki Bergararen erakusketa bat eskainiko da. Artzaina tradiziora lotutako bizitza izenburupean sarrera libre izango da, edo da. Gaur arratsaldeko 6etan Burlatako liburutegian Ipuin kontalaria gazteleraz, sarrera kasunetan ere libre. Bihar arratsaldeko 8etan Nafarroako Antzerki Eskolak irrizikloaren horren baitan beste obra bat hartuko du. Iruñetik mundura izenburua darama eta sarrera 3 eurokoa da. Bihar gaueko 9:30 Zentral Cafe Antzokian, swing dantzatuko da aipatutako lekuan, Zentral Cafe Antzokian, sarrera libre. Ostegunean arratsaldeko 8etan bukatzeko Baluarte jauregian Goio Jimenezek bakarrizketa eskainiko du. Sarrerak 19 euro balio du. Zerua lainotxo edo oso lainotxo egongo da eta egunak aurrera eginela, lainoak gutxitzen joango dira. Arratsaldetik aurrera, laino gutxikin geratuz. Haize ahul eta aldakorri ibiliko da, hego osagaikoa finkatuko da eguna bukaeran. Temperatura maksima gutxi edo nahiko jaitsiko dira.
Asteazken goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira, zerua laino gutxikin edo oskarbi agertuko da. Hego osagaiko haizea ahul-bizia ibiliko da, temperatura minimoetan aldaketarik ez. Maximak gutxi edo nahiko igoko dira, zenbait tokitan baliteke izotz txiki egitea. Iruin herriko berriak, goazen Burlatara. Bake epaile titularrean eta ordezkoaren lanpostuan lanean aritzeko deialdia eginda Burlatan. Otsailaren 21 apuntatzeko azkenengo eguna izango da. Informazio eta xehetasun guztiak Burlatako udalaren webgunean zintzilikatu egin dira, interesatuek kontsultatu ditzazten. Bestalde, haur liburutegiak jarduera ezberdinak antolatu ditu otsailean zehar burutuko direnak. Udalaren plataforma digitalean, hots, udalaren web orrian, argitaratu egin dira xehetasun guztiak. Honetaz gain, Burlatarekin jarraituz, magia jaialdi bat hartuko du herriak otsaila eta martxoan zehar. Lehenengo emanaldia edo ikuskizuna aste honetan izango da 23an, larunbatarekin, asteburuan. Konkretuki, arratsaldeko 8etan kulturetxean eta Joel Kuba magoaren eskutik. Sarrerak aldez aurretik 8 euro balio du. Hori baino lehen, hori esan bezala 23an izango bai da, otsailaren 20an, hau da bihar asteazkenarekin, baina baita 27an eta martxoaren 6an ere, Asular eta Rosa de Bulgaria dantza taldeek euskal eta bulgariar dantzak irakatsiko dituzte. Kultur trukatze honetan parte hartzeko 948-218-400 edota 676-787-212 telefonoetara deitu edo diversidadabildua.burlada.es helbidera idatzi. Hitzordua arratsaldeko 8etan izango da Ermita Berri ikastetxean. Hori da guztia Burlatan. Pasa gaitezten orain Orkoienera. Aste honetan otsailaren 22an arratsaldeko 5etan Orkina Sorgin onak ludotekan itxarongo ditu ongi pasatu nahi duten aurrek. Mozorroa beharrezkoa izango da eta bertan jolastu, abestu eta askaria hartuko dute guztiek. Berriozarren txanda, hori da guztia Orkoienen. Udalak telefono mugikorrak erabiltzen nagusiei irakasteko ikastaroa antolatu du. Android sistema landuko da eta bi talde sortuko dira, alde batetik hastapena eta bestetik sakontzea. Adineko pertsonen udal zentroan burutuko da aipatutako ikastaro hau eta izen ematepea 25ean irekiko da otsailaren 27 arte. Han bertan adineko pertsonen udal zentroan gauzatu daiteke inskribaketa hau. Bestalde, herriko liburutegiak, Berriozargo liburutegiak, hainbat jarduera edo ekintza antolatu ditu otsailerako. Lehendabizikoa biharko aste honetan otsailaren 20erako. Ipuin kontaketak eskiniko dira euskaraz, baita 27an ere, baina kasu honetan gazteleraz. Bietarako hitzordua arratsaldeko 6etan izango da. Eta gonbidapenak hartu edo eskuratu beharko dira aurreko astelen edo asteartean. Hortaz, biharkoari dagokionez, gaur hartu beharko da aipatutako sarrera edo txartela doainik. Ostegunean, honetaz gain, liburu aurkezpena eskainiko da liburutegiaren ekintza honen baitan. Berriozargo bizilaguna den Josu Jimenez Maiak bere azkenengo poesia liburuari buruz, aingurak eta arrangurak izenburua daramana hitz egingo digu. Bukatzeko, Iruñeko albisteak edo berriak. Pasaden asteburuan, igandean udaltzaingoak 3 gizon, bat adin txikikoa, atxilotu egin zituen Iruñean sexu abusu delitu baten ustezko susmagarriak izanagatik. Gertakizunak esan bezala pasaden igandean eman ziren Donibane auzoko taberna baten komunetan. Adingabekoak libre gelditu zen atzo astelenean otsailak 18, adin txikikoendako fiskaltzan azaldu ondoren. Beste biak instrukziozko epaitegira pasako dira gaur. Amaitzeko, gaur arratsaldean otsailaren 19 honetan Gaztediaren etxean Honduras herrialdeko errealitatea eta zergatik milaka pertsonek estatu batuetara emigratzea erabakitzen duten ezagutzeko aukera izango da. Hitzaldi bat eskainiko da, 6 eta Alboan fundazioek antolatuta,
Eta esan bezala, gaur izango da arratsaldeko 7:00 doako sarrerekin Gaztediaren etxean. Hori bai, tokia mugatua da, beraz, gonbidapena eskuratu beharko da. Horretarako, hasi baino ordu erdi lehenago, han bertan, dohainik banatuko zaizue.
Goazen Gema Arrugaetarekin bere diseinatutako jokoa ezagutuko dugu, Ardi Latxa mai jokoa. Gaurkoan mai joko bat ezagutuko dugu, mai joko bat eta karta sorta bat ere orain azalduko digu Gema Arrugaeta, argazkilaria berez, baina proiektu pila batetan sartuta, besteak beste orain ezagutuko dugun, hau, Ardi Latxa jokoa. Zer moduz eta ongi etorri? Ongi, mila esker. Ongi azaldu dut konta iguzu? Bai, argazkilari profesionala naiz, baina argazkiak eta enkarguk eta olako gauza zuzenen itxez aparte, baita ere, hainbat proiektu eta saltxatan sartuta ibiltzen gara, ez. Beti natura, landa ingurunea, eta pixkat hemengo eta hango, bai Euskal Herrikok eta bai kanpoko hainbat arlotan, bai. Eta besteak beste, Latxa Ardia mai jokoa. Bai, azkeneko proiektua edo lana hausi izan da, hemen eskutarten dugun hauxe, kaja hauxe. Latxa Ardia gure gaztak izenburu duen mai jokua da. Mai jokua, tablerotxo bat, fitxak, karta joku bat, eta aspaldi pentsatako gauza bazan, pixkat hemengo landa ingurunea, natura, hemen nik uste batinda daula, honeako eta txarreako batzutan bai, baina, pixkat gure ingurunen dauzkun, hartzantza eta paisaiak eta olako gauzak, pixkat ezagutarazten bateko, jolas baten bitartez, olako tarte polit bat eta atsegin bat pasatuz, pixkat ezagutarazteko, ez? Eta kasu honetan, gaina, aipatu beharra da, noski, eta hemen ikusten da, baina, hainbat eragileen babesa jaso dola baita, asko gustatu zaian, besteak beste, Nafar gobernuari, eta oso garbi bultzada eman zion, pixkat hemengo gauzak ezagutarazteko, ez? Eta, pixkat kajan ikusi nahi baduzute. Bai. Lehenengoa da, olako aldizkaritxo bat, liburuxka bat edo azaltzen dienak, pixkat barruko jolasteko azaltzen dien latxamotak, Ardi latxamotak, gaztamotak, Nafarron gazna esan barko genduke, seguronik, baina tira. Eta Nafarron segun ze baiaratan baita. Hori, bai. Hemen zorionez, aberastasune izugarria da, Nafarron bertan, hemendik bertatik bertan moitu gabe, eta azken finen isladatzen da baita hemen. Agian, gero igual aipatuko dut, pixkat euskaran aldeko aposture hor azaltzen da, eta zalantza handi xamarra izan nula, saiatu nintzen, baita euskalki ezberdina sartzen, azken finen oire aberasgarri bat dalako, joku batentzat, baina lekue justu xamarra genduken, eta azkenen batuan egin dugu, baina pixkate nik uste aipatzen haitu ginen hor Nafar gobernun bentan, Isabel Elizalde beak proposatu zon, eta iruditzen zat oso ideia politia dela, pixkat baliatzea jokua eta hemengo hitzek baiara bakoitzen bere euskalkin lantzeko. Hemen azaltzen dien tresnak eta lan moduk eta oso aintzinako, garai bateko zera die, oso zarrak eta biziri dira horrenak. Orduan hizkuntza ere biziri diran bitarten aberastasun hori landu daiteke. Eta helburu hoxe da, jolastea, baina era beren ikastea eta zabaltzea. Dena tradizioa eta memoriara lotutakoak. Eta gaur egungo emaitzakin, ez dela desagertutako gauza, aipatzen die gauza tresna zahar batzuk adibidez, baina dana eguneratuta dau, hemen azaltzen dira Idiazabal izendapen jatorria gaztana, Erronkari izendapen jatorria baita gaztana, oik biziri daure eta oso biziri gaina, orduan hemen ikusten da, Eusko Jaurlaritzak ere babestu zuen, nirea programa barrun, hemen azaltzen die pixkat, ez dakit ikusi nahi baitu zuen, hainbat, hauek adibidez Bizkaia aldeko dira, hauntzak azpigorrik olako keinutxo bat egin diet, baina gero, hemen ikusten dugu, kilometro zero beste enpresa, pixkat bildotxak eta zehatzeitunak, komerzializatzeitunak, orduan hori dana azaltzen da, eta gero ja sartzen gara zuzenen Idiazabal jatorri zendapenena. Hau adibidez, Etxalarko Bortziritako ardia da, zuzenen, bertako hartzai baten eskudia.
Eta hauxe adibidez, beste Urbasako gaztandegi batena, Remiro gaztandegina, hemen ikusten dira, Zabal gazta. Hemen azaltzen dira ja Reino Gourmet osatzen zaiona, bestuta ikusten dira pixkat ardi ezberdinak, adardunak. Hemen azaltzen dira, adiez gardeko, keinutxo bat indet baita, nahiz gaztana ez izan, baina garde inguruneko arzai transumante batzunak, otal familiko, kasu honetan. Eta hemen etxelekua Ordazubiko gaztandegina adibidez, ikusten zuen, Nafarroa behintzet ongi esladatuta azaltzen dela. Bai. Eta hemen, erronkari izendapenana, erronkari Belagua Baiarako argazkik eta transumantzienak, hau hartalde ezberdina da, pixkat Nafarre ardi edo esaten zaiona. Eta hemen, pixkat ikusteko ze ardi mota. Zure argazkiak? Bai, danak noski, bai. Eta artilea, eta, bai. Bai, nire lan hau da, argazkilaritza, joku gitea ez, kasu honetan izan da, holako... Baita ere. Bai, proiektok eta hainbat gauza lantzea, ez. Orduan kasu honetan, bai, gauza ezberdina da, guztiz, netzako ere erronka handi xamarra izan da, eta, goen saldu inbeharra, noski. Eta gazta lortzeko prozesu guztia biltzen da, baita ardiak bilatzearen hori, azaldu guzuzuk, ze... Bai, hemen, kajatxo honetan, kaja beak, ikustezu hemen lau ardi mota azaltzen diala, amai jokua, eta, pixkat horren bueltan, jolasa izango litzeke, da, hause da, tablerotxo bat. Alek, kasu honetan euskerazkoa akarri dut, baina bai euskaraz eta bai gaztelaniaz ere, bakoitzak aukeratzen duen hizkuntzan iteko. Bai gaztelaniazkoan noski mantentzen diala bertako tresnan izenak. Kaiku da hizkuntza guztietan, ez? Adibidez. Orduan bai jendiela keinutxo batzuk, baita ere ikasteko, nahiz eta euskaraz ez jakin, pixkat ikasteko ere bertako gauzak zein dien asko bertakoi ere hain arrotzak egiten zaizkenak, ez, zoritxarrez. Orduan, hause da tableroa, eta hemen, liburu batzuk ekarri ditut, baina, kendengo ditugu. Eta kontu da, hemen arauak daude, eta fitxa batzuk daude. Orduan, fitxa hau edie, ardi ezberdinak eta hartzaiak. Orduan, hartzaiak gizona edo emakumea izan daiteke, norberak aukeratzen duena, jolasteko. Eta karta batzukin, karta joku baduku, hemen baita, hainbat gauza azaltzen dienak, pixkat hauek ere ikasteko oso baliagarri dienak, ez? Bai, bakoitzak du informazioa. Bai, bertako gauza asko ikusten dira, adibidez gorritxoa, Euskal Artzai zakurra zein dan, ez? Hauxe adibidez. Bertako tresna zer dien, gaztan mamia malatxa bakitzea, edo malatxa hautsi egin da. Orduan, esan beharra dau ikusten baituzue, gorrik eta berde die kartak, bakoitza bere marrazki batekin, zumitza gazta nola egiten dan, hartzantza nola egiten dan, eta orduan, karta berdek eta gorrik. Berdek die norberan mesedeako esango duke, lagungarrik izan daitezkenak, eta gorri die nolabait arerioa beste jokalarik oztopatzeko, ez? Tendreatzeko. Orduan, horrek ere pixkat jokun ematen die, olako bizitasun pikin bat, eta eraberen ikasteko baita ere, ez? Adibidez, ez dakit, nik behintzet, jende gehientsunak mastina esaten dugu, ez? Euskeraz mastina oso hitzarra da, hartzainora da, ez? Badiz hitzoi galduta dago, eta hemen pixkat berreskuratu inditugu gure dien, hainbat hitz, ohitura eta moduk. Nolakoa izan da guztia adibidez berreskurak eta horretarako lan handia dago atzetik, ez? Bai, gaina detaile pila badia, ikusten bazue tablero beare, detaile pila batekin dotuta dau, karta bakoitza ongi landu barra dago, fitxa guztik ere bai, orduan, lan 2 urtetako lana izan da bat ez beste bai. Ondo pentsatu eta hitz guztik ongi neurtu, marrazki guztik ongi egin, eta bar. Esan barra da, ideia eta lanketa nik indu dela guztik, baina diseinatzaile batekin, marrazkik diseinatzaile batekin ditu, Imanol Etxeberria kasu honetan.
Eta esan bezala, ardien bilketa dago, ardiak jetzi, Bai. bai. Bai, hoi da, aipatuko izuet, bestela hemen danak azaldu eta azkenen garrantzitsunak gaztu joioa. Hemen dare, fitxa batzuk, eta dadotxo batekin, 4 jokalari izan daitezke, binaka edo unaka ere izan daike, hoi ez da derrigorrezkoa laukoa izatea, baina bueno. Eta bai ikusten ditugu hemen, 4 kolore hartzen ditugula, orlegia, berdea, gorria, laranja eta urdina. Eta kasu honetan, kolore bakoitzak gazta mota batekin dake lotura, ez? Ikusiko genduko, naranja honek erronkari gazta islatzen du, latxa ideazabal gorria, berdea oso irati, iparraldekoa, baita ere latxarrekin egiten dana, eta laugarrenakin zalantza handi xamarrak izan ditun, ekologikoa ere sartu nahi non, guztiz ekologikoa den gazta edo gazna, asko deare Euskal Herrin, baino eraberen ekologikok ere izendapenan barrun ere badia, zean ideazabalen, oso iratin, eta bar. Orduan, pixkat aparte ez jartzeatik, holako zalantza handi izan da gero, azkenen latxa urdina jarri gendun, pixkat guain berria egiten nahi dan gazta mota badala, eta badirudi pixkanaka hartzaide xentek moldatzen nahi dienak. Orduan, hoxi izan zan laugarrena, pixka zalantzazkoa izan genduna. Eta latxa urdina, kolore urdinakin. Orduan, fitxa bakoitzak, jokalari bakoitzak, izan itxezke, esan da bezala, bakoitza bere baserritik abitzen da, eta esan da bezala gizona emakumea. Hoia, norberak aukeratzen du, zer nahi duen. Orduan, ozeinekin sentitzen den isladatu xego edo esango genduke. Orduan, ikustezu, fitxa bakoitze, hartzai gizona, hartzai emakumea, urdinak. Orduan, bere baserri ordute eta bere kolorea ordute. Orduan, berdine, oso irati, berde, gizon edo emakumea. Norberak aukeratzen du, eta bakoitzak bere baserria, bere egin beharra eta bere gazta izango luke. Orduan, kasu honetan, 4 jokalarik bertan jarrita, kontu da, jolas hasten da, eta abitu beharra dau baserritik, dadoa botaz, hainbat, oztopo edo kontu gaindituta, junbarra dau mendira bakoitzak bere ardi motan bila. Hartzai bakoitzak, gazta bakoitzak, ardi mota badu. Orduan, Idiazabalek adibidez, karrantzako ardi berezia du. Erronkarik, mutur beltza izango luke. Eta latxa urdinak mutur gorrie, normala, eta oso iratik adarduna edo manexe edo esaten zaio. Latxardiaren barne motaz berdinak daudelako. Oire ikasteko. Eta kontu da, banan-banan, ardik hemen daude, hor ere, bakoitzak bere kolorea du, bere ardi mota, ikustezue, dana oso ondo lotuta daula, eta hor gehienare post ardi dare. Orduan, jokoa indaiteke motza xegoa edo luze xegoa, hori da, denboran arabera, gogoa edo. Eta indaiteke gutxinez 2 ardi batuta edo 5 batuta. Orduan, banaka karri barrendare eta hartaldetxoa beran osatzen danen, orduan gaztaiten hasi barra da. Eta gaztaiteko prozesue danetan berdina da, hori bai. Eta hemen ere ikasteko noski. Ardin bila juteko ikustituzue hainbat oztopo darela, olako harritarte batzuk, errekan ero izaitezke, zubie pasatu dezakezu, olako bidetxor batzuk bai, orduan, hoi da, kartakin inbarra dan, pixka jokoa. Erreka eroizkeo eta karta hona baldin bazu, adibidez, ur garbia. Bix izango litzeke, errekan eroizkeo karta. Ur garbia, errekan erortzen bazara, erabili karta hau, eta ez duzu txanda galduko. Ur garbiko iturri bat topatu duzu, eta ardiak berehala asetuko dira. Bason tokatzen baldin bazea, bestain beste. Basoa hona da, ardi guztintzako osona da, eta norberantzako ere bai, itzal pixkate hartzeko, eta bixe da. Eta norbaitek, arerioa nolabait oztopatu nahi baldin badu, azkarregi dijolako eta irabazen nahi dalako, karta gorri die, justu kontrakoa. Adibidez, ekaitza. Nik zure kontra ekaitza botako dut, bota ekaitza zure aurkarietako bati, eta txanda bat galduko du euripean. Baina, agian zuk beste karta bat izango zu, ekaitzatik besteko. Orduan, zuk hau baldin bazu,
nahizanik karta txar bat bota zuri, karta ona baldin bazu, ez dezu txanda galduko. Orduan kasu honetan, dugu keinutxo bat egin dut, bertako naturan dazku hainbat gauza naturalei, ez? Kasu honetan, Benefarron, iaia Nafarron bertan hor arpea urkulutik aurrea daune zea, olako aterpe natural bat, eta zure aurka ekaitza erabiltzen badute, mendiko aterpe naturalean babestu eta ez duzu txandari galduko. Etengabeko joku hortxe da, ez? Norbaitek otxoa botatzen baldin baizu, zuk hartzainora baldin bazu, mastina, harrek babesten gozaitu eta ez dizu kaltik ingo. Olako... Askotarako ematen du, Bai, pazientzi pixki, lehenengo aldin bentze, pazientzi pixkatik hartu barra dau, kartak irakurtzen, baina behin ja danak irakurrizkio horreza da, eta, nik uste bertigarria, badirudik jendek gustu hartu dola. Eta mundu honen aberasgarritasunaren isla da, ez? Hori gauza asko atera daitezkelako. Bai, helburu hau izan da, bai, dudik gabe. Eta divulgazioa, nori dago zuzenduta? Publiko zabal batera, baina konkretuki dago... Ez da bereziki, azkenen zabalkundea nahi da, gutxinez 6 bat urte jarri ditugu, gutxinez izan barreko da, pixkat kartak ere eskatzen dutelako jakinduri pikin bat, edo behintzen ongi moldatzea, ez da 6 urtetik bera, justu xamar igual. Baina hortik gora nahi haine, eta azken finen, desente saltzen nahi dira, eta pixkate komentariok eta onak izaten nahi dira, nahiko familin edo pixkat alden jokatzeko aukera ona ematen dola, ez? Eta produktu artisaua hau ere? Bai, guztiz. Gero imprentan iten da, danak imprimaketak eta bar, baina bai, banan ongi pentsauta, eta bai. Saltokiak ere hori konkretuak direlako? Bai, saiatu naiz, Nafarron bereziki puntu garrantzitsunak, ez dakit merezi doan aipatzea, bai. Saiatu naiz salmenta jakin batzutan eta lotura pixkat eta gaina apostu berezik jenduenak, ez? Kasu honetan horra aipatu dituan 2 gaztandegitan salgaidare, bai etxelekua zean Urdazubin eta Remiro gaztandegin Eulaten, Amezkoatan, eta gero, adibidez Iruñan bertan, Estafeta kalean dauden 2 denda berezitan jarri ditugu, gurgur edo janari denda dauna, Estafetan Jabukaera alden, eta hasieran da Nolentzero denda bertako produktok ongi zaintzen ditunak eta apostu berezik jenduenak. Holako denda berezik bidatu izan ditut. Eta hau guztia... Barkatu, da beste 2 puntutan bestela sarratuko zaizkit, azuta. Pirineotan ere, bai Erronkarin eta bai Zaraitzu baiaran, zehan dauku Otxagabian ekia dendan, arrazoi berdinengatik, bertako gauzen aldeko aposto garbi jendolako, eta Isaban ezkiaga dendan baita, Erronkari baiaran, oso lenda berezi delako baita, olako oparik eta bertako gauzak baita ere agitzen zaintzen julako bai. Esan dugu berez zu argazkilaria zarela eta hau lotuta dago aurreko beste proiektu batekin Eusko Jaurlaritzarekin egindakoa, ez? Bai, horre liburu, benen batzen dau, bain dela 2-3 urte argitaratutako liburua izan da, hau enkargu bat izan zen, bastakit ikusten da nola, hartzaintza Euskal Herriko menditako, Euskal mendietako hartzantza, ez? Aldenik aldea. Pixkat aipatzen die latxazien guztik baita, baina oinarrituta dago pixkat hartzantza klasiko horretan edo. Eta bai iparraldea, bai Nafarroa, bai Euskal Erkidegoa esaten zaiona, eta bar. Euskal Eremu guztia. Bai. Eta, pixkat irudi liburua da, eta ikusten den ongi, baina, pixkat, ikusten zute adibidez hau da, hemengo liburuzkan azaltzen den argazki berdinak, keinutxo bat indiot baita, Erronkari baiarak, hau, adibidez bukaerako hau die, pixka guarda bezala esaten duna, hau aezkoa baiara da, hor mugan, 2 Nafarron arteko mugan dauna, eta, hemen ere hoxe azaltzen da, ez, holako, agian hola errexago ikusiko ze, pixkat batzutan deskriptigo dien argazkik, beste batzutan, joku igual, irudi joku estetikoki aukera gehiago ematen zitenen pixkat horrekin jokatuz, hemengo adar festakin, hemengo paisaiak, urtaro ezberdinak,
Bueno, Bai, transhumantzia. Bai, transumantzi txikik, handik, kasu honetan, testu ere badau, noski, hemen ikusi itzazkezue, pixka gazta nola jendan, bertako, hartzai mota ezberdinak, hauek iparraldeko dira. Hauek, garai bateko gaztaiteko modua, dauneko ia desagertuta dauna, baina hau adibidez gaur egungoa da, ikusten dira tresnak aldatzen diela, hainbesten iparralden gehiago zaintzen dituzte garai bateko tresnaik, edo agian hobeto esan da, baimena ematen die holako gauzak itxeko, hemen okerrez banau, danak bestelako tresna moderno, plastiko eta hoikin ikia behartzen dituzte, eta, aldatu jenda pilin bat, ez? Baina, hemen ikuste dituzue, hau etxelekua adibidez, Urdazubiko gaztandegia da, hemen haue bai dira, transumantek, naparrak, Pirinioetatik Erribiera juten dienak, jundatorrin. Polita. Bai, eta, pixkat hoiz ikustezu, ez? Estetikoki aukera handia ematen zian, lan sakon bat itxeko, ez? Estetikoki hori erakargarria, baina gainera lan polita egiten duzun hori dokumentazio lan egiten duzulako. Bai, holako liburu batek urtetako lana do. Eta bai, inbarra dau aurrena ongi dokumentau, pelmada handi eman, hartzai askoi eta aditu askoi, gero baimen askatu eta gero behin da berriz, jun, ikusi, hitz egin, hitzartu eta batzutan egualdik ere agitzen dona, batzutan asmatzen da, beste batzutan ez. Ikustezue holako, lan handia, aurrena prestaketa lana, produzioa, gero eitea eta gero moldatzea. Gero ja, milak eta argazkin hartzen, dana gustoko, eta danantzako lekuik ez du, eta orduan, kasu honetan, gero aukerak eta oso zorrotza inbarra dau, eta gero diseinua, maketatzea, eta lan handia dake, Emaitza oso eskerroneko izaten da, kasu honetan oso gustuak gelditu nintzen, oso, baino, lan handia da, Eta hor gelditzen da euskal kulturaren islada garbia. Bai, estetikoki indarra handi edo, baina eduki handi ere badake, azkenen banan gauza guztik, tresnak eta euskal kultura arlo hortan behintzet oso garbia azalduta. Hitzez, detaiek, dana da oso detaien zainduta. Lan guztik horrela egin ditut. Jokoa bezalaxe? Bai, lan guztik hoxe da, ez. Hilabete asko hortxe buru belarri sartuta, eta detaile guzti gauzak ez zioten, kasualidadez. Abenduan aterazten jokoa, ez? Bai, abendun justu Gabonetako baiatu ginen, oso justu, baina, aia ginen, bai. Eta gehien bat guantxa egia zabaltzen eta ezagutarazten. Harrera positiboa? Bai, espero nuna, baina begoa, bai. Eta gaina, azkenen imprenta lanangatik eta pixkat atzeatu zen, eta justu bilinen da bildur pixkat bagenduken, azkenen Gabonak guarri pasatak gero, agian zaitxego izango zela, baina ez, emaitza harrera oso ona, agitzona. Horretarako egiten da, ez, azkenean... Baina askotan ez da jakitzeik aurretik, ez, ustez, lana ongin da, baina gero asmatu egin behar baita, jenden gustokoa da, ez da, edo... Bestelaz gero dena moldatu daiteke, ez? Baina... Baina ez, pozik. Ez da izan beharrezkoa. Ez, kasu honetan ez, ongi saltzen nahi dira, eta harrera, eta gaia, saltzez aparte ere, jende askok igual e-mailez idatzi edo aipamenak itxeitu, eta badirudi gustua oso pozik dagoela, Eta helburuak betetzen ditu divertigarria izateaz gain, ez? Bai, kasu honetan, ni saiatzen naiz betik, ez dakez ikusi joku batek, liburu batekin, baina erakargarritasun hori sortzen, ez? Azkenen garreunen saturazio izugarria dugu, azkenen gauza pila bat aiatzen zaizkio, ez? Komunikabidek, irudik, edukik, etengabekoa da, oso azkarregi, nik uste. Eta askotan galduta egoten geha, ez? Halako saturazio bombarde hortan. Eta zaila da, pixkat patxara pikin bat hartzea gauzak ongi lantzeko, eta hori da gero oso zaila da baita publikoi nolabait
atentzioa deitzea. Bai. Ze, bueno, hainbeste gauzan arten, ailegatzea, bai. ailegatzea oso zaila da. Eta, bueno, askotan gertatu daike, igual ez zure ustez lan batek erakargarritasuna handie eta bueno, emaitza oso onak izango ditu, edo agian ez ditu hain, gero ez uste hartu daiteke, ez? Bai. Kasu honetan, bueno, pozik, oso pozik. Gainera hori, aukera bat familiarekin edo lagunekin taldean zerbait egiteko, ez? Liburuak, beste osagarri bat, ez? Liburuak hor ditugu. Bai, eta azkenen da, bai jokotan, bai bestelako gauzetan, gaur egunen globalizazio baten bizikea, nik uste globalizazioa alde oso nadula, dudik gabe, baina oso txarrake bai. Orduan, bueno, txarren barrun beti etortzen zaizkiu, hainbat gauza eta jokun kontue berdin izan daike. Nik uste nahi gertak zaigula, txikitan Madriden sekula santan egon gabe, baina lavapiés, da ezak izen bate kale izenak memoriz jakin, hoxe, Monopoly gabeaztuta. Bai. Hoi adibidez, eta gero bertatik bertako ez ditugu ezagutzen, ez? Orduan, gure gauzak eta gure aberasgarritasun noik eta gure kultura azken finen ezagutzea ere, nik uste garrantzitsuela. Nova York nundan jakitea oso ondo dau, eta seguro, eta hua bisitatzea primeran, baina, bertatik bertakoa, atarin bertan dauzkunak ahaztu gabe, ez? Hori da. Eta Nafarron, hau ez du ulertuko, justu Nafarroa gutxiko ezagutzen dutenak, hizkuntzan arazongatik nik uste euskalduna nahiko ondo ezagutzen duela dugula, Nafarroa nolakoa dan, baina zoritxarrez Nafarron behar handia dau, agian euskeraz ez dakienak, behar handixoa dute, bertatik berta dutena, atarin dutena eta etxen bertan dutena ezagutzeko, ez. Ze altxor puskadaren hizkuntza, kultura eta ohiturak Nafarron oraindik ere mantentzen dienak. Bai. Eta beste hainbat lekutan galduta darenak, adibidez Aldameneko probintzitan guztiz galduta daren gauza asko Nafarron bizik mantentzen dira. Eta, nik uste dut zaindu beharrekoa eta ezagutarazteko ahalegin handik egin beharko liekela. Aukera bikaina orduan. Bai. Hau. Espero. Bai. Mila esker Gema egindako lanagatik eta hemen gurekin izanagatik. Mila esker zuei. Hurrengora arte. Berdin, nahizun arte. Amaitutzat emango dugu gaurko saioa, eskerrik asko hor egoteagatik eta bihar jarraituko dugu kontu gehiagorekin. Bihar arte.